Antxo ulari gogoan zaitugu. Antxo ulari gogoan zaitugu. Notizia, jaso dugu gaur berezia. Mila kilometroko agurra. Puerto Espetetxitak adio. Donibanetik atera. 10 urtetan kartzela. Isolatuta, bakardadean, dispertsioa, kastigu. Familia eta lagunak, militante sinesdunak, amnistiaren arnazbidea. Noiz etorriko, desio. Milaka intaurtan pada, sentipenaren islada, herri bat hiltzen saiatu arren, berpiztu besterik ez da. Torturaren hotzikara, anai arreben negarra, gora bihotza torturatzeko ez dute sortu indarra. Zutik jarraitu dezala, geldigaitzaren sugarra. Garaipenaren amets gozoan, biok elkartuko gara. Otson Urdulizek iatzetako olerkia dago. Mi esker. Zanganillo, zeiok motel, zenbat oroitzapen, pasarte eta momentiko bizi izan ditugun elkarrekin. Ikastolako patioan edo pasabideetan zenbat jolas, irri eta trastadak. Askotan pasabideetan elkartzen ginen zigortuak ginelarik. Eta kalean, ufa, kalekumeak ginen, hori izan da gure benetako eskola. Fosoak ziren gure bigarren etxea, gure txokoa eskalada egin eta korreazora jolastu eta litro batzuk edateko atalaia. Gogoratzen zara tekila botila ura tragos edan zenuen horietakoa? Gazte-gaztetatik kontzientzia hartzen joan ginen eta militantzean murgildu ginen, doga berreskuratuz, auzoko jaiak antolatzen edo eta zarata irratian geneuzkan bizio eta siempre estres programak uin libretatik zabalduz. Gerora, militantzia horrek besteremu eta kolektiboetara zure konpromezua zabaldu zen. Edo zertarako hor zeunden, irri batekin lagundurik zirikatzeko prest. Haze kuadria gurea, baietzantzo, haze pitoak, ikasketetan eta maitasun kontuetan alikate kuadria. Eta begiratu orain, asko eta askok irakasleak gara, langileak eta nola ez gurasoak. Gure kuadrilla egunez egun handitzen doa. Aratz, Laia, Ainoa, Irati, Maji, June, Izadi, Egoa eta Lur osaba antxo ezagutzeko aukera lapurtu dizuete. Dena dela argi euki zutaz berba egingo diegula baita zutaz oso harro egongo direla.
2008ko urtea gogorra izan zen guretzat. Atxiloketak, torturak, espetxea eta sakabanaketa. Kuadrillak kolpe latz horretatik altxatu eta dispertsuari aurre egin zion asteburuz asteburu ezarritako mugak maitasunez apurtuz. Etxetik urrundu gintuzten egun berean, herriaren zilborresteari gelditu ginen lotuak. Bisitak, gutunak, deiak, guretzat dira urrun daukagun herria alboan izatea. Etenik gabeko taupadaz dira gure gudak. Maitasunez sorturiko herria gure helburua. Amak sabelean daraman aurrari bezala, eskaintzen diguzue elkartasuna. Zuen laguntzaz lortuko dugu garaipena. Maite zaituztegu, zuek maite gaituzuen bezala. Besarkada bero bat, euskal preso politiko guztiei eta bereziki aurkeni eta Puerto Hiruko kidei. Agurrik ez, bero arte baitzi. Lagun, hor zagozen ez, hemen gaituzu. Maite zaitugu betiko, zure kuadrilla. Xabi, gogoan zaitugu, maite zaitugu, betirako, agur eta ore lagun. Irribarrea, Irribarre laguna, Irribarre bihurria, maitasun Irribarrea, Katixari joko eta kesitoen artean erakusten zeniona. Irribarrea, hortzak erakusteko beste modu bat dela. Irribarrea, horixe da zure lagunek, zure senideek, gehien nabarmentzen duten ezaugarria. Zure marka propioa, nor zinen eta nolakoa zinen adierazten duena. Eta ez izan zalantzarik, Yolanda, ez izan. Herri honetako seme alabek irribarre hori marraztuta eramango dute etorkizunean ere. Ez izan zalantzarik. Utziko diazue anekdota bat zuekin partekatzen. Irribarre hori ere ezagutu nuen txikitan. Amaiur ikastolan. Lagunek nabarmendu duten bezala, pasabideetan zigortuta nengoela. Pasabide batean topatu nituen Aurken eta Xabi. Eta hiruak elkar ezagutzen ez baldin bagenuen ere, badakizue gutartasun berezi bat sortzen dela halakoetan, jolas bat proposatu zidaten. Badakizue ze jolas? Jolas hori zen poliak eta euskaldunak. Aze parea, barrazkilloa eta barea. Eta uste dut horrek nabarmentzen duela gazte-gaztetatik nor ziren bazekitela. Euskaldunak zirela bazekitela. Eta bazekitela zein zen beren lubakia. Olerki zahar batetaz gogoratu naiz gaur goizean. Eta olerki horrek dio. Herri mina, gaitz senda ezina. Eta hala ere, aurrera egiteko grina. Errimin hori izan zen, Xabier. Askatasunaren aldeko borrokara lotu zintuena. Errimin hori izan zen, Antxo. Herriaren zilbor esteari lotzen zintuela esan zenuena. Eta errimin horixe bera da, gaur, hemen bildu garen guztiok sentitzen duguna. Maitasunak eta minak gainezka egiten dutenean sortzen den mina. Porque Antxo, Antxo lo han matado. Lo han matado a más de 1000 kilómetros de aquí. Lo ha matado una política de crueldad y criminal que trata de acabar con las ansias de libertad de este pueblo y de los rehenes que están presos y presas dispersados por toda la geografía
del Estado español y francés. Y lo decimos alto y claro. A Ancho lo han matado. Lo ha matado una política de excepción que mantienen el Estado español y el gobierno del PP, y que tampoco carece de cómplices. Eta herri honek ez du negar egiten jarraitu nahi. Herri honek ez du merezi preso edo deserrian dagoen pertsona bat bera gehiagorengatik negar egin nahi. Bat bera gehiagorik ez. Izan dadila zure oroitzapena, izan dadila zure irribarrea, preso eta ieslari guztiak etxean eta bizirik izango ditugula aldarrikatzeko gure ikurra, gure bandera. Bukatzeko, Eduardo Galeanok behin esan zuena datorkigu gogora. Iragana eta oraina puntu bakarrean elkartzen direla. Puntu batean elkarlotu eta besarkatzen direla. Eta puntu hori etorkizuna da. Eta arrazoia zuen. Ba, hortxe topatuko gara, Antxo. Irabazteke dugun etorkizunean. Eta hortxe agertuko da zure izena, beste 100 kideren izenarekin batera. Ez izan zalantzarik. Agur eta ohore, Antxo! Euskal presoak etxera! Gora Euskal Herria askatuta! Gora Euskal presoak etxera! Euskal presoak etxera! Eusko gudaria gara, Euskadi askatzeko, gerturi daukagu ondola berean dezemateko. Iritziak entzunda mendiko torrean, oazen gudarri danok ikurriñan atzean. Iritzi bat entzunda mendiko torrean, oazen gudarri danok ikurriñan atzean.